horadun dugun bukaerako proiektu bat, proiektuaren emaitza. Eta gaixa esatuna mulga da, online eta horrein dirite testinguetan, ematen dian ebaluzio joerak, ereduak eta estrategia batzuk hartuko dira. Aurki bidea kutsikora bera izango da hau, sarrera txuat ingot, gero eskuntza praktika esakunea txuatzuk esalduko txut, eta gero ebaluzio formatu alternatibo batzuk erakutziko, eta gero azkenean ondo iso batzuk. Zeikerketa bat izan da, revisión de literatura eta estado del arte esela dagoen, eta hau sortzen da eta dugun dokuan baitean UOKeko irakasleak beak proposatutako gai batez zela orain testuinguruan ze joera guten dian eta beak eskatuta ba, ze revisio nirekien eta ze, zela duen gaur egun zer. Azteko praktika esanguratxu egine hasiko gara, baina praktika esanguratxu bat zedan jakiteko UNESCO 2002an lau esagarri honek zehaztu behar. Esanguriak berritzai izan bila, ere inkorra, jasangarrisa eta errepila garrisa da praktika bat. Artzen gu, lau esagarri honek eutu bitu, esanguratxu bat gala esateko. Done, pasauko nahiz adibideak zera presentzia. Eta praktika esanguratxu honetan ikutuok UOKa, UOKa da online bidezko unibertsitatea da. Eta bertan online 360 gradoseko ebaluazio bat egiten dut. Oda, prozesu dana hartzen dut bere gain, eta hasiera hasieratik ikasleak eta no. Eredua da, tutore badakoi, tutore horrebe dinamizatzaile badako, eta gero ikasle talde bat hartzen dut. Dan danan artian ebaluazio ziklo bat sortzen da eta prozesu duena ebaluazioa. Bio harri nahi izan ditzake pirrasismen da. Pirrasismen praktika esanguratsuen egiteko bat izango ditzake Bartzelonako Unibertsitate Autonomoan egiten duena. Gradu baten inako esperientzian ikasleak bat abestieri ebaluazioan graduan, graduko ikasketa batzutan. Eta ondo isoak izan ziren euren dako ikasteko era bat izan zela, baina euren etorkizunean behar praktika ikoteko adibidetzat joden ebaluazio mota. Eta hirugarrena ekuko ere ebaluazio integrakoa, eta bertan learning analytics eta tutorizazio adimentsua dira praktika esanguratsuenak, learning analytics eskainketasuna da ikasle bakoitzak online testuinguru baten gertaketan dian interakzio danak batu, analizau eta horri esker ebaluazio formatibo bat egun duipia. Hor datu pila jasotu nia, hortik egiteko filtrau gineako leike, iagatzi gineako leike eta hortik egiteko gineako leike ebaluazio bat. Azkenean horrek emoten dozku, ikasleak biltzen dut baso den demora gehizen, nukik gau dauen, zetako gau dauen, zema demora gauzea dauen demora horretan. Eta horrek emoten dozku, ikasleen irudi generala. Eta bidarren izango zen, tutorizazioa dimentsua, izango ditzakela, dau pentota, azkenean feedbackak gero eta gertu gizan, ikasleek ikinoen entrega horretan, asko eta zin dutxua da. Gio eta denbora gehizio pasau fruituak horretan, ikaslean dago esagunatasuna galtzen dago ebaluazioan. Horretan, tutorizazioa dimentsua egizkia, sortu lehizke, feedback oso azkarrak. Azkenean eta oso analizeiko, adibidez, eruan da aurrera bigarren hizkuntzako ikastetxietan, natur zientzietako mateixan, o ikasgaixan, inbioen testu bat, eta testu hortan makineak, ordenagioak, martzenean zele hauen egituratuta, segitzen dukan, ordan horren arabera, ia badukan patroi bat, eta horren arabera etaten den feedback momentan dugu. Esate dutzen gizki hauen egituratuta, ze aditze balioen, ze ez, ze patetxatien, ze ez, momentuan, bost minutuko denboran, ikasleak bere feedbacka eukiliten. Eta gero alternatibak, horrein dira dana, baina azteko portfolizoa. Portfolizoa izango dutxan indiarra hartzen da bien
ebaluazio metodo bat, izan online testu inguruan, izan presentzialean. Porforizioak bi aukera emoten duzku, alde bat diseinatiko antolatzeko, erakik gartzeko eta ebaluazteko. Eta bestetik, esperientzia blitzeko, horien inguruan esnartzeko, eta ikasleik berikaz prozesuen kudeatzeko hau da. Ikasleak, oza, porforizioa izin zinea izan reposito gido utz bat. Porforizioak lagundu bidau, ikasleik momentu oro, erabak izak hartzen, autoerregula esinerako tresnagat izan bida, eta autoebalor esinerako tresnagat bizar ikia. Ezken, behak erakitun nahu, ze erakutzi, ze ez, ze higo, ze lan esanguratzu da behar dako, hausunarketak, inoen horren hausunarketa, ze azkenean evidentziak igotzen duzu, baina hausunarketa egiten duzu, zati igotzen duzu hori. Eta Europa mailan, porforizioa ebaluazio metodo eredutzat hartzen dabil, bastante potente indarra hartzen dut. Gero dutuko eke bloga, bloga da porforizioa mura, hausunarketarako ebaltzen duen tresna da, eskuntzan, oinarte asko ebalidan tresna da, baina gaur egunean igual bere funtzioa galdu nio edo ez da bihar dan mugura betetan. Errubrik aldea beste ebaluazio metodo interesante bat, bi errubrika mota berizketan dira, bat izango litzake muin bakarra eta beste analitikoa. Muin bakarrak hartzen da prozesu osoa bere gainean, bere baitan, eta analitikoa hartzen da prozesu osua banatu eskio egitotan hito bakoitza errubrika bitxartez ebaluko litzake, eta gero bukaeran kalifikazioa lortuko litzake, baina batura bat inez. Ordan horrek banatu ingo lidake, eta horre esan duan mugura, errubrika bat, balioa integra eta formatioa ia da, baina hortarako metodologia barruan txertatu dira, oso ondo zehaztu dira zehaztu bidea ebaluazio irizpideak errubrikan, ze errubrika bat ezin duzu egunko nahi emutzeke, baina gomendan ezina izaten da ikaskan zuzun hasiera emutu da. Ikasek jakin daizean ze ebaluau, ze irizpideekin ebaluau bia dan den ongua, ze aparte ez da bakarrik irakasleak sortzen dagoela errubrika bat. Errubrika bat balio garri zizaleke, koe ebaluazioareko, epeora ebaluazioareko eta auto ebaluazioareko. Orduan, integrala da eta formatu du izanekia. Eta hemen errubrika indiarra hartzen da bilo bai, eta tresna ezagunena edo porrubrex izanekia. Azke eskuntza munduan asko egualtzen den aplikazioa da, eta bastante errasa da batia. Gero piko eke orain estabeli da, orain estabelietan emuten da pare o pierra zenduen daren antzekoa, ez dago zetan egun beti. Baina honek eskain ditan duzku, ikastia, oza, unai ez dara eta azkenean asinkronu izaleke, orta bakultzak egun leke bere iditzea, o bere hausunarketia beste dekatu leke gura da horien, eta beste datek ebaluatu leke baita beste momentu dara. Ez dago zetan bizak momentu berdinien konektatu egun dira unai ez dara eta torrek aukera asko moten dauz, azkenean ez dakutu zuzenien idatzi harrik erantzuna, hausunartu zuik elemengo ze erantzun, ze idatzi, hori dana oso importantia da, eta bakoitzan autoerregulazioarako be metodo oso da. Gero, kontzertu mapak egon goliake, hamen bai komentau, kontzertu mapak ebaluazio metodo mugure ebalteko horra darketan dian hiru oso garri ikudiako eliakela. Evidentzia jasoteko jarduera dizan bida, formatu bat eskaini izako ikasleri eta guztiz ebaluatu dira. Hau da, kontzeptu mapa baten kontzeptua dauz, baina lotura beba dauz, eta horrek ebaluatu dira. Azkenean, hone be, egoat ezago errubrika bat zehazketara hasi dati, zer, zuk esan behizu, lotura bakuntzak zenbat puntu ekipotxuen, kontzeptua ze kontzeptua gertu bidean, zer, gero, bakuntza da libre, kontzeptu mapa hori osaketako burro den maura. Baina minimo batzuk egun mitzuk, ez dela bakoitzak, oza, hor behik ustun duzu ikasle bakoitzak zenbatea ino ulertu dagoen landutako gai edo materia hori. Eta bukabetako izango liake insignia.
Porfolizio egin batera, izaginak, inarratzen da izan beste ebaluazio metoda da. Europan komunitatea sortu da, Open Matching Network. Hala eta behar, Mozilla Fundazioa behar, badoi aurtiak honen atzatik. Insignia keixen bat eremu informalian emoten dira. Espainia mailan adibidez, Hezkuntza Ministeritzak INTEFek bere MOOC horrekian banaketan du. Azkenean, batxe bat, o insignia baten atzian, informazio asko dago, metadatu asko dago. Horre, zehazketan da, zeinek espedidu da duen, ze lortu dan, ze komentzia garatu dian, ze evidentzia egoten den horrekin. Hortan, ez da irudi zoi bat, ez da gamifikazioa nebaten dian medaia horrek. Honen atzian datu bat dauz, honen atzian zerbait esaten duzku. Osa, benetan, honei falta izako magarra da, eremu formaletik rekonozimentu bat lortzaia. Osa, hau izan biako ditzake, benetan, kurrikulunetan agertu biako ditzake, kurrikulun eskutu agertu behiriku izango da, hortan agertu biako ditzake, ez. Azkenean, komentetzia da lortzen duzu nean, insignia batekin adieraziseke perfectamente komentzio hori garatu duzula. Baina, aparte komentzio hori garatu zu, evidentzio batekin, eta honek erakusten dago, ze honen metadatotan, evidentzio gozeka. Eta, rekonozimendua falta esako batarrik. Eta, ondo iso, izango liake ikerketa gehiago dira dela goi maileak euskuntzan honen inguruan, testu inguru ebaluazio testu inguru honetan. Ez dela bakarrik, oza, metodologia dela zehaztu bidana, beste dena, oza, lehenengo azkide, prozesua ez da zehazketia zein goten, eta gero zelea baluakoten, aldean zizko izan behar balitzake, zela gurote baluakia, segurote baluakia, eta gero zela ingot, ebaluazio metodo hori, eta gero zein metodologia baliko ebaluazio hortako, horri batean familia, eta formatibo eta dialogiko esan dira, beti egon bida elkartuko bat. Ezin egizan nik emutu notu eta egizak ikio hor bukaetan da, eta ez horre egon bida elkartuko bat, bakoitzan autoderregulazio eta autodikaskuntzak. Hau egizan.